Nik kartzela barruan nena zegoen... Bai, baina beste kartzela bat. Bai. Eta nik gala oso gertutik ezagutu dut. Aurdu nahuela, nire gizona jote zen lanera, baina gu Baiona bizi ginen. Ni aurdu nahuela, lanera joan bizan, Jon, eta nire gizona. Eta lanera jote orduko, bere kidiek, etxe buelta guztize errekiztau, kotxi errekiztau, eta ikuste ben, inorre zeuela, urten zeikela, eta gero jote zen lanera. Eta gero lanien ere, egin bizete ben guardizie, ez bertan hiltzeko, lana egite ban, Julen badaireak ekuken tailar txiki baten. Eta orduen, ara ere puntu gorri bat zan, iparraldien. Eta egun batean sartutxak izan galeko tipo batzuk, bulegorainekon kubiertu batzuk, koilarak saltzen muestranezio batzuk, eta gero konproba bien, jente raro usala, eta orduen egite ben, barrera egite ben ez daitezan sartu darean nekon, eta holan bizitzen onda nik. Ni ordu nagoela petxatra ban, momentu baden, nero biek aite ez tabela txagotu bian. Oso, ez da gizan, denpora guztizien hartzaleko laurek alia eta ziren da, errojui begire, ontsotorreko, etxera torri arte, nik Monbarren hil zituestenak nik gurekin bizi ziren etxien, bi bizi ziren etxien, da nik sentiruna ban ni umiei biberoi eskuin da nahuela, gero umiei fasetak umiei biberoi eskuin dauela, dauketela sentiruna bat irutu leiotik eta ikusina bazan bon botetan. Monbarreko bai Potros, bai Lebra eta bai Iñaki irurek hile bezenien. Guk hori etxetik ikusi dugu. Eta hori bakarrik ez, beste tiroteo bat bai, beste ondoko beste taberna baten bai, eta hori dukuzu hori oso gogorra da. Eta Jonek azkenien biarra itxin behar zeban, bizik urtetik gure bada, eusen ganien. Hori galeko izan zen oso gogorra. 22 pertsona ero hil ziren orduen, eta gero harentzako prentzaurrekuek eiteko eta braseletiek etxien eitien, josten egiten ginen zen, periodista bakotxe bat emoteko, periodistak ez izateko braseleten normalak, guk egiten ginen zen braseletiek, periodista emoteko. Galeko oso gogorra izan zen hori, hori soltetan. Betirako.